Kaixo zinema zale guztioi, iritsi gara 67. Donostiako zinemaldiaren azken egunera. Gaur banatuko dituzte sariak, eta bitartean guk hemen jarraituko dugu, Zurriolako butaka saioan, zinemari buruz hitz egiten, irailaren 20an hasi, eta egunero egin izan dugun bezala. Gaur bukaerarako ezustekoren bat ere gorde dugu, baina ez dugu eginen Joker filmarekin bezala. Ezusteko pelikula egonen dela esan, eta egun batzuk lehenago, pelikularen izenburua esan? Ez, hoixe ez dugu eginen. Guk hasi eginen dugu, azken zinema maratoia. Zurriolako butaka saio honetan, Agur Etxebeste filmaren zuzendariak izan genituen, baina gaur gure artean dago, hoietako protagonistetako bat, Ramon Agirre, ongietorri Zurriolako butakara. Kaixo, Anabel. Zer moduz doa zinemaldia? Ondo. Bai, gustora. Bai, gustoa, bai. Lasai ikusten zaitut? Ba, eta pelikula ikusten, bai, gure aurkeztu gendun, eta ba, pelikula ikusten, ari naiz, eta ondo. Gainera, esan beharra dugu, aurkeztu zenuten, bai, zinemaldian, eta atzo azkeroztik, Euskal Herriko zinaretoetan ere ikusgai dagoela, bai. Eta bi hartik aurrera, behin zinemaldia bukatuta, Donostiko zinaretoetan ere, bai. Bai, ja, animatzen da jendea, lehen bailen, gero gauza horiek, banun asmoa baino kendu indut, ez. Lehenengo egunetan. Lehen bailen joan daitezela, bai. Ez da? Bai. Vale. Zer, a ber, Patrizioren pertsonaia, berriro ere, 14 urte eta gero, lehenengo aupatxe beste, orain Agurretxe besten. Zer sentitzen du Ramonek, deitzen diotenean berriro ere Patrizio egiteko? Bueno, bola baten aidean egontzan hori aukera hori serie bati buruz, telesail bati buruz eritzen zuten, gero ja kajoia noan gelditu zen, lotan, eta deitu zituten ema ondo, gustoa, ze hor soroitza, guk ere soroitza penuna gendu nango rodajeaz eta pelikulaz, eta bueno, ba, zan, bigarren partea arriskutsua da, baina ba, gustoa egin duen. Aipatzen duzu guk, ni galdetu dizu zuri, baina guk lantalde guztia berriro ere elkartu zaretelako diozu. Bai, familia bat bagina zela eta ba, oso ondo. Eta ez bakarrik aktoreak, teknikariak ere denak lenguak eta gero cameo izuarezko cameo Euskal Herriko Star Systemean asko daude gainera denak agerian. Hori ikusi bestik ez da, zer da hau? Hori da Telmo eta Kixi daukaten erakarpena. Lako paper txikitan lako jende handia. Gainera, oraingo honetan, lehenengoan ez bezala, bueno, ba, finantziazio aldetik arazo gutxiago izan dute, horrek esan nahi du, zuzentze lanari ere, ba... Gehiok horretu duela. Esan nahi dut, enkargu antzeko zerbait izan dela bigarren hau, ez dirala ibili, ez, koiztetxeak berak eskatu da ere bai izan da. Bai. Orduan, zuzentzeari ekin diote gehiago? Bai, nabaritu duzu, bai, bueno, ez du esko nabaritu, baina, bueno, ez duztela, bueno, gauza ondo junta, bai, ekonomialdetik, bai, artistikoki, oza, ez dugu arazo ondirik izan, ondo junta. Beste berrikuntza bat, lehenengoarekin alderatu zari naiz, Nagore Arambururen eskua, gidoietan, bai, nabaritu da? Nagore Arambururen talentua ezaguna da, eta jakina, gaina eman dio pixkate emakumeen ikutua, pentsatzen dute aldaketa horien artean hor badola, Nagoren eskua ikusten da. Nagoreren eskuaren artean etzen egonen hankako lesioren bat eta ez da? Ez. Zer esan dezakegu horren inguruan? Ez dakit esan dezakegun, denetik esan dugu. Hasierrek eta Telmok ez ziguten ezer aipatu. Ez zuten ezer. Pertsonaia horrela omentzala, errena. Bai, balose utziko dugu, balose utziko dugu. Ni pixo sufritzet, ni min pixkat ematen zian, fikziozko erren horre, baina, bueno, esaten zuten ez, personaji eri ez dihoak igo gaizki, adinean gora eta, bueno, izan dezake, kadera, meniskua, o, fin, normala da, adinean normala da, zeo zeukitzea. Kasu honetan, Elena Iruretaren paperak, Maria Luisaren paperak, indar berezi hartzen du. Bai. Zertan antzematen dugu hori? Bueno, presentzi gehiago du, protagonismo handiagoa, eta hori, bueno, pixkate, hau gezaten duten bezala, pixkate gizarteari begiratzen diote, eta, bueno, pixkabat emakumearen indar hartze hortan, bueno, pixkate horrek ere badu eragina, gidoietan, eta nagore onda, zer esanik ez. Claro, emakumearen garaia dela ipatzen ziguten zuzendariek, hori orduan islatzen da, baina ez gidoien bakarrik gero ere, presentzia handiagoa batekin, eta ez? Bai, ala da, bai, gizarteak, gizartean hori gertatzen ari da, zorionez, eta ez nahi bezainen askar, kostatzez egu gizon hori gure lekua
pixkat gure privilegioak ustea, pixkanaka, baina bueno, ahí saietzen gea. Film hau komedia da. Barre egiteko filma dugu, baina atzean ere badira beste kontu batzu eta hausnarketara era bideratzen algaituztenak, ezta? Bai, badago, bueno, kritika sozial txiki bat, hori udaletxetan eta beste administrazioko beste zenbait lekutan eta bueno, gizartean orokorrien gertatzen dian, bueno, ustelkeri haundio txiki o gauzo horiek eta bai, beti humorearen bitartez, humore klabean. Gaina hori da modurik onena, gauza horiek sartzeko, ze panfleto egiten bezu, ja jendeak iguaz, oain zaizu zine, eta ondo pasatzea torren ez, baina humoraren bitartez gauza asko esan daitezke. Horrelako gauzak ere badirela komedia batean esateak, amo garrantzitsua izan daiteke jendea ere erakartzeko? Bai, bueno, beti zerbait esan behar da, nahizta komedia izan, gauza interesgarriak ere esateko okera da, eta aprovechatu behar da, esan inbardia, o ikutu behardia gai, bueno, arantzatsuak, eta... Bueno, ondo dago. Eta komediak balio du hortako. Zinemaldian gaude, Ramon, eta zinemaldiak ere, bueno, egoera ezberdin batzutan balio du, edo izan daiteke unea proposa aldarrikapen batzuk ere egiteko. Euskal Zinemaren galan adibidez, Txepelarak esandakoak, hor ditugu. Bai, nik esan nion, zora garriontzea, akaso, gauza gehiagi esan nahi zehantzitu, bezatik guztu, azkeneko aldi da mikrofona horrean jarriko jatena, eta dena botazun. Dena botazun, dena. Igual, erdia... Erdiarekin... Egin izan balitu, ba, igual, baina, bueno, oso ondo, eta bihotzetik atazitzaion, eta esan izorion duen, oso, ez zuen esan. Esan zituen hoien artean ere, esan zuen, ba, diruz, oso ongi ere ez da bilela. Hori ekoizleen kontua bakarrik ere ez da, azkenean sektorean eragiten duen edo sektorean nabaritzen den egoera bada. Grazioso, nik Euskal Zinemaren filmak eta aurkeztu zian nian Tabakaleran topo inun berarekin, eta nik noa indik bera izango zanik sari duna, eta zemuz, txepeta, zemuz lan askokin zalitza, eta... esan zian, erdera esan zian, gutxi gara itzulita, ni laskokin bane, lanak ez da biltzan erekin, eta garzia intzian. Eta gero esan, bueno, mentza, sariren bat, bai, baina segurazki nahi du laguntza ekonomikoa bere proiektuak aurreatatzeko, eta bai. Txepe bakarrik ez, Gasteizko Festival jaialdian, zuk ITB saria jaso zenuen, eta mikroa eskuan zenudelare, ba, probestu zenuen zerbait ere. Bueno, batzutan isilik jotea ere gauza, batzu itzidean esku guztatu. Txepek erdiak esan bertzitun eta zu isilik elitxu bertzinen, ez da, hola, ez? Ez, nik gauza bakarra esanun, moinda behinda berriz esaten nahi naizena, ez, pixat modu ironiko batean esanun, bueno, eskertzen nula saria eta jarriko nula etxian, eta ari behira ba ametxe ingo nula, ba euskal gure telebistan eta gure izkuntzan, ba fikzio, ikarrezko fikzio egiten nahi gehala, eta kanpoan oso estimatua diren aktoreak ere bertan nahi diala lanian, eta hori fikzio asko egiten nahi gehala aurrentzat, gazteentzat eta helduentzat. Ja. Eta hori, eta kanpoko plataforma ondi horiek gure atzeti da biltzala, kriston fikzio egiten nahi gehala eta atzetik eskian adeltzala. Ametxo hori, zer gauzak, amesten ditugun aktoreak. Zer telesail gutxi egiten den gaur egun. Batzu itzitea asko gustatu. Bueno, suposatu dezakegu nori etzitzaion gustatu. Nori. Eta bai, bakizu, txepekin adin batetik aurrera bizkatea bildurrak galtzen azten geha, eta ez dago basko galtzeko. Hoxe amelun. Esan inbardia, mikrofonoa jartzitzu, neak alkatxofa jartzea ez da kontuz. Orduan, lotxa galtzen ditugu eta beldurra ere galtzen dugu, ez daukagulako deus ere galtzeko. Fikzioaren utxunea nabarmena da, eta orduan, ni behin da berriz esaten dut, eta ni ez bakarri nik. Jende asko ari da esaten hori, eta ez dakit entzuten duten, ez duten entzuten, o aidian, o... Bai, bueno, behin da berriz esango dut. Zure kasuan, egin duzun beste lan bat, El Corredor de la Muerten, Kandido Ibarren paperean gainera, ez da? Bai, aita, bai. Aitaren paperean. Bai, bai. Gainera ikusgai, Movistar Plusen ja ikusgai dagoena. Bai, bai. Iraila hasieratik. Bai. Hor, komentariorik edo jaso duzu eia dagoeneko? Ba, bai, komentario oso onak, iesan, bai, eta bueno, ez dela zaila oso ondo inda dago. Eta nik uste nahiko zintzo eta maten dula bere bertsioa, beti pentsatuz, gure hipotesia da, errugabea dala, eta baina kontatzen du gertakizuna, zer gertatu zen, eta ikuspegi horrekin, baina oso barrespetuz, eta familiarekiko kariño handiz, eta miresmen handiz, zer maitasun zea dagoen atzetik bere maztearena, aitarena, aita
oita bost urte, bueno, hemen pixka badakigu zer dan seme bat, seme bat oitak urtez kartzelan egotea zuten sufrimentoan ezautu eni, baino lehenago. Pertsonai berezia aita, aitaren bat ola sortan, bai, bueno, hau ere beste ezautu nun gaina, Kandido bekin okera izan nun, eutek okera gazte izen, eta oso tipo bueno, ze bizimodu ez, horta, eta oraindik ere bere monotematikoa da bere, ze gaiztakeri eta ze trampa intzizkieten paiketan, eta, bueno, ez dauka bestik. Bueno, horrelako lanak ere opari bezala hartu behar ditugu. Horrelako pertsonai bat egiteko aukerak eta bai, bueno, etzan netzako indeten gauzaik, bueno, ez dut sekula holako egin, ez dut egingo segurazki. Biziri da un pertsona baten bat gorpuztea eta holako kasu baten, bueno, baino pozi nago inizanatik eta bueno, gustoa egindako lanekin. Orain bazabiltza beste zerbaitetan, Ramon? Ba, gado de gaza batzuko horrela aidian, oain ainaiz egoitz lasarekin idazten, Inaxio Tolosa, Tolo, eta Bilok egingo deun urrengo ikuskizuna. Ara! Bai, arretu dezaket, nundin gaia zein izangoan. Bueno, ba esaiguzu. Demostratu behar dugu, oain desklasifikatu dituzte paper batzuk, eta estatu batetan, eta bueno, jendea jakiko du, Inaxio eta Bilok izan ginela lehenbizikoak ilargia zapaltzen. Ara? Hori abesti. Nik ikusi barra. Abesti batzu sartu tartean eta hori horti joan. Baina idazten egia, egoiz lasa eta Bilok. Ongi. Orduan, aber zehateatzen den hortik. Aber, ikusiko dugu zer den emaitza. Hasieran egin duzu gonbitea, Agurretxe beste ikustera joateko. Ez dezaten utzi azken momentura arte. Gogorarazi jezu, Ramon. Bai, noan, zein da kamara? Eki, hemen, ez da, gogorarazi behar die. Zein da, zuzuelt. Hemen, erdiko, ara, joan arena. Hor daude. Bueno. Junle, mailen, osondo pasako ez zue. Osondo pasako ez zue, eta ez utzi, bera esik entzituzte, datoz pelikula Amerikarra gatzetik, eta, ba, junle, gaina herri guztitan, beraz, Donostin. Igandetik horrela, bihartik horrela. Lehen bailen, azte buruntan ez bada urrenguan. Ramon. Ondo pasa. Mila esker gurean izateari. Zuei. Eskerrik asko. Zorterik onena gauza guztietan. Zuei. Eta guk proiektu zerbait egin behar dugu, Laister. Bueno, hori de kontatuko dugu. Bai, kontatuko dugu. Etortzen danean. Hori da, hoixe, Ramon. Bueno, mila esker. Zuri. Zurriolako butakan, Euskal Ekoizpenei leku handia egin diogu, baina hau bukatuta gero, Donostiko zinemaldia bukatuta gero, ekoizpen berriak etorriko dira. Hoien artean, Irune Gurtubaik esaterako, Ben Xarrokekin batera Limbo filma eginen du, eta datorren urtean estreinatuko da. Ikus dezagun Limbo filmaren inguruko zuzendari honen elkarrizketa. So my background, my kind of undergraduate degree was in Arabic and politics, and I spent a year living in Syria in Damascus. So I kind of came to the film from a point that I was interested in exploring the subject matter of the refugee crisis, and I think because of the friends that I had there, that I felt like representations of refugees in kind of mass media, but then also in filmic representations, I felt like there was a sort of a gap in the middle, in that we had either on one side we had the most extreme tragic kind of headline grabbing stories which we were kind of being inundated with, and I felt like that side potentially can make us pity refugees, which is dehumanizing, and then on the other side, on the kind of far right media, we had stories that vilify refugees, and this sort of scaremongering of refugees coming to Europe, which is obviously also dehumanizing. So the film is entirely fiction, but a lot of the things that happen within the film are inspired by true stories. So the film is set on a remote Scottish island. It's about a group of asylum seekers that are sent to a remote Scottish island to wait for their asylum claims to come through. But even the island is fictional, and it's not really kind of particular to Scotland either. It's sort of more almost like a kind of metaphorical island that's about a pan-European response to the refugee crisis.
in general wanted to work with sort of a mix of actors and also I like working with non-actors. The main cast of the film, they all are actors, but it took us a long time to cast them and find the right people. So the kind of main group of characters, of asylum seeker characters, are kind of not so known. And then we have other people within the community that are perhaps a little bit better known. Bueno, proiektu honetan lanean hasi ginen ja oindala 3 bat urte. Baina rodaje izan zen aurreko urtean urria azaroan eta egon ginen 6 bat aste juisten grabatuta. Eta ba bueno, guretzat talde nahiko handia izan zen batez be pikaderoaz konparatuta. Eukinen duzen 80 bat pertsona eta isla honetara. We had a lot more crew than what we had on Picadero. But you know, the actual way that the film's made is not that different from Picadero. You know, stylistically for me, I like a lot of static shots and all of that kind of thing. And it's, you know, it's really very similar to Picadero. But we had more than double the crew. But this was necessary because in Juist, we had like 6 people holding down the lighting stands and all of these things because of the weather. So actually we're kind of making a film in a very similar way, but just because of the weather you had to have really like so many people to just hold things down and stop things from blowing away. We had such a hard time because the weather was so extreme. So we were shooting in you know, 55 mile per hour winds. You know, it was freezing cold and rain, and it was just really difficult physically because we were also shooting in remote places, so there was quite a lot of hiking involved. Alegin ginen be bai ba gu islara montatzen, ez? Ze badakizun ora soa zen eta ezin zara agertu de repente ba kotxe pilo bat, kamioi pilo bat, jente pilo bat eta orduan izan zen be bai ba mondatzea euren eguneroko da. So it's kind of got that mix of a sort of undertone of humor, but then it's also, you know, I would say it's still very much a drama, but with a kind of an undertone of humor or with melancholic humor. So it's similar tonally to Picadero, but the subject matter or the story is more serious. It was difficult at times, especially in the writing, to find the humor in that. But then also during the shoot and during the edit is to really kind of balance that tone. Momentu honetan postprodukzioan gauz, abenduan hasi ginen editatzen eta hortxe jarraitzen dugu. Edizioa ia bukatzea ardau eta bueno, hemendik aurrera hasiko gara ba soinua eta efektu bereziak, kolorea eta beste gauza batzukin. Eta hortik aurrera ja, ba, espero dugu urte bukararako preste egotea eta ja datorren urte hasieran ba, festivaletan txartzen beste. Ja da eman dituzte aurtengo saio ofizialean lehiaketa barruan emango dituzten pelikulak, Rocks pelikula izan da azkena, eta horregatik, larun bateko sari banaketaren aurretik, Euskal Kritikarien artean porra txiki bat egitea pentsatuet, bi galdera erantzun beharko dituzte, ze pelikulak irabaziko du urrezko maskorra, zein emango dioten saria, eta bestetik, ze pelikula gustatuko litzaizuken. Ba, nahi gustatuko litzaidake urrezko maskorra La Trintxera Infinitak irabaztea, ez bakarrik egileak, zuzendariak euskalduna direlako eta gertukoa ditugulako, horregatik ere bai, baina ez, pelikula bikain iruditzen zaidalako. Baina, ziur aski, eta hori iruditzen zaidala, irabazle izango dena, Quebecoko Ipleve de Sose izango da. Bueno, nik sain ofizialetik bizpairu pelikula baino ez ditut ikusi, baina ikusi ditudanen artean gustatuko litzaidake La Trintxera Infinitak irabaztea, eta gainera uste dut irabazi ezakela, beraz, esan dut, bai ez, beraiek eskuratuko dutela saria. Gustatuko litzaidake Paxton Wintersen Pacificadok irabaztea, baina uste dut irabaziko duela Sarah Gabronen Rocks filmak. Nere favoritoa eta uste dutena irabaziko duela, prinsipioz berdina da. Nere favoritoa saio ofizialean Trintxera Infinita da. Eta nik uste aukera asko ditula, maskorra irabazteko, beraz,
trintxarearekin atope. Ba, bueno, ezin jakin inoiz erabakiko duen epaimaia, baina, bueno, esan dezagun irabaziko duela urrezko maskorra A Dark Dark Man pelikulak, eta nik nahiko nuke irabaztea, ba, La Trintxera Infinitak. Neri gustatuko litzaidake La Trintxera Infinitak irabaztea sari nagusia, baina uste dut Rocks filmak jasoko duela urrezko maskorra. Neri personalki gustatuko litzaidake irabaztea La Trintxera Infinita pelikulak, eta ala ez baldin bada Rocks edota La Hija de un Ladrón. Eta nik uste irabaziko duela La Trintxera Infinitak. Niri La Trintxera Infinitak irabaztea gustatuko litzaidake, eta uste dut epaimaia nirekin jadoz egongo dela. Dana dela eurei be aukera bat demongotzat, eta hori da The Other Lambert. Zinemaldiaren hasieran Juanmi Gutierrez zinemagilea gogoratu genuen. Otsailean hiltzen Juanmi eta haren semea Pello gurekin izan genuen. Zurriolako butaka saioan asko maite genuen Juanmi. Eta bideo baten bitartez oroitu nahi izan dugu. Ba, nik niretzako pertsona bezala Juanmi Gutierrez da esango nuke lagun bat, ezta? Lehenengo ezagutu nun irakasle bezala, orain dela 25 urte, 1984an Larrotxenen, eta ordutik ba erlazio berezi bat eduki dugu bainik eta bain ere Moriartiko sozioek. Juanmi ezagutu nuen Larrotxenen kultura etxeko zuzendaria nintzanean, Larrotxenen bideoko irakaslea zalako. Irakasle ona, oso profesionala, horrela aipatzen zuen aipatzen zuten bere ikasle guztiek. Ikustekoa zen, zine mundua ezagutzen ez zuen jendea nola erakartzen zuen mundu horretara. Urtero ematen ditugu baneko gure artean, broma artean, baina bueno, Moriartiren laguna edo amigo saria deitzen diogun sari batzuk ematen ditugu eta horren dela urte batzuk ba, Juanmiri eman genion ez da hori bueno, nahiko esan gura esioa daia. Oantxe ari gera trenkeltokira iristen, haber jende berria iritsi den, migrante berriak iritsi diren, egunero egiten dugu bueltatxo hau, hemen Renfere geltokira eta gero mugetara abiatuko gera. Hemen aurkitzen dugu iritsi berriak eta normalian mugan aurkitzen dugu ba, polizia frantzesa bota egin ditu jendia. Juanmi nolakoa zen, ba nik esango nuke ez zela oso pertsona gizalege handikoa, nola betrateko, eta nik uste hori baitera ikusten dela bere pelikula guztietan. Nik esango nuke pertsona zintzoa zela, batzutan zorrotza izan zitekeen, baina nik uste beti ere laguntzeko prest zegoen pertsona bat zela, ezta? Eta beti ere ba, bueno, justiziaren zentzu oso argia zuena, eta nire ustez beti edo gehienetan baita ere oso era egokian aplikatua. Juanmi Gutierrez, zer moduz? Kaixo, kaixo, ondo, esan beharko. Estreinaldirako prest al zaude, Juanmi? Bai. Bai, baina ez da lehenengo aldia, zenbagarrena da du? Amargarrena da. Amargarrena Donostiako zinemaldian. Bai. Bueno, baina suposatzen dut, amargarrena izanik ere, estreinaldi bakoitza berezia izanen dela. Bai, oso berezia. Urduri nago, baina tira. Urduri zaude oraindik? Bueno, sekura ez dut ikusi pantalla hundian, ez dut ikusi oraindik. Eta netzat ez sorpresa izango da. Nola ematen duen pantalla hundian, ez? Claro, beti egoten zarete horren esperoan, ez? Aber pantalla hundian nola jasotzen diren kontatutako gauza guztiak. Bai. Izan duen ibilbidea aipatzekoa da. Arlo guztietan ibili da. Horatu behar dugu, euskara ikasteko saioak egiten zituela, telebistarako, fikzioa ere egin du, eta dokumental gintza. Arlo guztietan bere prestigioa emanez. Ba, Juanmik egin ditu bai fikziozko lanak eta bai dokumentalak. Fikzioan gehien bat esperimentaziora jo du, eta hor, ba, bueno, bat ipat bere lehen garai horietan, ba, nahiko lan berezia ditu, ezta? Eta gero, ba, azken urteetan, ja, zengo nuke, 21. mendean,
ba urtero urtero ateratzen zuen dokumental bat, ezta. Batzutan fallo egin zetaken, ez dakit bi urten artean nola, baina nik esango nuke urtero pelikula bat ateratzen zuela, ezta. Ta orduan nik uste pelikula hietan dagoela neri nik asko estimatzen duten zerbait eta da zuzendariaren presentzia. Hau da, zuzendari horrek zerbait esateko dunean, baina nik uste niri gustatzen zaitela, baina ez da era egolatra batean edo ez dakit ni eta nita hitz egitea, baizik eta berata hitz egitea, baina publikorentzat, publikorokorentzat interesgarriak izan daitezkeen gauzak erakutsiz, ezta? Ta nik zerbait destakatu beharko banu bere lanetaz da bere lanetan ikusten den humanidadea, ezta? Ni asko konektatzen dit jendearekin eta nik uste hori oso presenta dagoela, ezta? Gero pues hor pues beti esaten dugu, ezta, bere pelikuletan beti esaltzen diala, bai daudela gai edo irudi rekurrenteak, ederrak askotan, hilerriak batipat, trenak, bueno, denbora nola pasatzen dan, mendiak, lainoa, hor baude, bueno, niretzako, ba, Juan Miren zigilua ditun, ba, dituzten, ba, irudi asko, eta nik uste, ekarpen baten diotela baita ere dudik gabe euskal zinemagintzari. Juanmik egin duen ekarpen handiena da izan da ba zinemagintza ezagutaraztea jendearen artean eta azken finean ba zinea bultzatzea. Sortzaile ona izan da dokumentalgintza sozialan ere aipatzekoa da bere ibilbidea. Azken finean nik uste dut sortzaile ona izan dela. Zinemaldian estreinatu eta proiektatu diren pelikula eta dokumental asko, gero Euskal Herriko Zine Klubetara iritsiko dira. Donostian, irailaren 14ean, Euskal Herriko lehenengo zinekluben topaketa ospatu zen. Kresala zineklubeko kideek, honen nondik norakoak kontatuko dizkigute. Nola joan zen, eta zinekluben egoera zein den? Bueno, nire ustez, Kresala zineklubari esanguratsuena da jendeak duen pasioa zinemaruntz, eta nola hartzen duen, alde batetik kolaboratzaileen pasioa, ba nola hartzen duten den bere denbora librea jendeari ba zine desberdin bat, ez? Igual guk ezagutzen dugun beste sinema hori jendeari eskuragarri egitea. Eta gero bestetik ba nola dagoen pues Kresalara etortzen, zineklubera etortzen diren jendea, ba nahi duela deskubritzea, ba hori ba beste sinema bat eta doazela hor gure ibilbidean apoiatzen, ez? Uste dut dala, ez dakit beste zineklubak, ez dakit erago eta gutzen, baina bai daukana gure zineklubak eta konfiantza daukagula publikoaren. Etortzen da jendea, bat urte asko da bizitze, eta orduan libre komentatzen dutena egitena, bai solasaldian, edo bai solasaldian bat duik bai igual zaila gustatzen asko hitz egitea, baina guri esaten dute, haitze ondo aurreko pelikula, aurreko bat zailan gustatu edo. Hainik uste konfiantza hori badagoela, ba, gu gerala programatzen duguna pelikula eta publikoaren artean. Eta nik hori asko eskertzen dut, ze azkenean, bueno, feedback hori jartzen dut. Bai, familia oso handi bat, astero juntatzen dana, egon gela oso handi batean pelikula bat ikustea. Eta gero, pues, pelikula hitz egin, eta nik uste dut harremanak sortu izan direla zineklubetik laguntasun harremanak eta horrela, ez? Eta nik uste dut ikuslegoa sentitzen da Kresalako parte. Ez da, ez ni dijo, aber zer ematen diaten ez. Eta nik uste dut hori dela indargunea eta horregatik dara matza ia 50 urte ia astero pelikulak botatzen. Ba, igual deskubritzen duzulako daudela beste kontatzeko era batzuk, bitxiagoak, eta nahi duzu hori konpartitu besteekin, ez? Nahi duzu ba, beste jenteak ere zuk deskubritu duzuna deskubritzea ere bai. Normalean aukeratzen ditugun pelikulak
pelikulei ere garrantzesko ematen ditugu ze gai mota jorratzen diren. Osea, da zinekluba da foro bat, ez? Da pelikula ikusi eta gero eztabaidatu. Ekartzen ditugu guk aurkezten ditugu, ekartzen dugu gonbidatu bat, baina asko gustatzen zaigu jendeak parte hartzea elkarrizketa hortan eta horretarako ba beti garrantzitsua da ekartzea gai interesgarriak edo pelikulak gai ba arrunta, baina pelikulak beste era baten tratatzen duen gaia nola egiten den. Orduan askotan ba eztabaida joaten dira ba alderdi teknikoaren inguruan, beste batzuetan gaien inguruan, beste batzuetan ba zuzendariaren biografiaren inguruan. Normalean ehuneko laro gehia zaten da hemen estreinatu ez dira estreinaldia, orduan joten gara begiratzen bat zer estreinatuan estatu mailan eta zer ez den estreinatu hemen, gutxi gara bera begiratzen dugu ze itxura daukaten pelikulak eta gero egiten duguna da banatzaileei eskatu link bat gure ikusiak izateko eta bueno, gure artean ba ikusten ditugu eta gero bilera bat egiten dugu eta erabakitzen dugu zer jarrekoan eta zer ez. Ze irizpide ez da bakarrik gustatzen zaigun edo ez, batzutan ba, bilatzen dugu adibidez pelikularen bat arriskatuagoa jartzea igual, beste bat punto komertzialagoa edo konbentzionalagoa, takit ez, bilatu gure bai ez izatea beti... Bai, oreka da erdina... Bukaeran, ez, kurso bukaeran publikoaren pelikulare bai jartzen dugu, normalean klasiko badala. Erronka gehiena izango da, ba hori, ba publiko gazte hori engantzatzea eta ikustea ze abantaila dituen. Niretzat ekintza sozial bat da, bai. Bai, eta baita ere azkenean, claro, guk ekartzen ditugun pelikulak askotan dira produkzio, igual sariak irabazi dute, baina produkzioak igual independenteak dira, ez dago produktora handi bat horren atzean. Eta claro, zure etxean, plataformetan, jasoko dituzun produktuak hori dira, produktuak pentsatzen publiko baten eta beti daukate formula oso antzekoa eta gainera bereziki nik ikusten duena ba, modan jartzen da formula bat, venga, gangsterrak, ba, pelikula gangster edo falso dokumental eta horrela egiten dira pila bat. Eta gu ba, saiatzen gara fitxatzen pelikulak bai, eukiko dutela publikoan exito bat, obviamente, eta iristen direla publikoari, baino bai hori bat puntu desberdin horrekin, ez? Bueno, aurtengo erronka bezala ohiko zirkuluetatik irten eta haratago zer dagoen deskubritzea izango da. Tira eta iritsi gara Zurriolako butaka saioko azken solasaldira, aurtengoa behintzat. Urtzi Urkizu, norekin etorri zara azkeneko honetara? Ba, gaur Joana Dualde, Kanal Dudeko langilea eta Zurriolako butaka saioko lankidea. Zinetika atala egiten aritu dira Ekip Herriet eta Joana, eta galdetuko diogu ea zer moduz jontzaizuen atal horretan. Ebe, bai, guretzat desafio bat zen eta pozik, bo ikusten dugu zer baden oraindik hobetzekoa. Baina pozik bai edukiarekin. Eta ze izan da zuretzat bereizgarriena edo horre aritu zarete elkarrezketak egiten, zailtasunak edo oztopoak izan dituzue ba, elkarrezketat euskaldunak topatzeko edo irudiak hartzeko edo? Euskaldunak topatzeko ez horren beste, baina batzuetan ilustrazio irudiak hartzeko jendea lanean da bilerarik edo hola. Batzuetan ez zen posiblea hartzea jendea lanean, beraz horretarako, baina bestela ez. Eta zinemaldiaren gibelalde horretaz, zer nabarmenduko zenuke? Zer da zuretzat ezagutu duzun bereizgarriena? Ebe langile kopurua, da animaleko mekanika bat dela eta langile asko direla eta egia da ez duzula zinemaldira joaten zirarik, ez duzula hori ikusten, baina bai gibelean langile asko dira. Bai. Gizarte gaiak ere landu dituzue esate baterako, aurrekoan manifestazioa eta zaintzaldia edo antolatu duten erresidentzietako langileen protesta hori, nola jontzan ura? Nik biziki polita atseman nuan, izan zen manifestaldi bat biziki bai mugimendu polita eta pasaziren kursal ondotik eta hori ere bai erakustea ba, zinemaldiaren ondoan, badela ere prekaritate
asko eta hortaz kontzienta izatea ere. Bueno, Anabel, amaikako aurkezlea zuk ere, galdetu nahiko diozu zerbait Joanari? Joanari bereziki, badakidalako Donostia asko maite duela, bai ez da, gustora ibili zara Donostian? Bai, bai, eta... bereziki zurekin Anabela. Lagun minak egin gara, ja, Joana eta biok. Joana, errepikatzeko moduko esperientzia? Bai, bai, noski. Zinetika atala berriro ere eginen zenuke gustora. Naiz eta zinetik... lana suposatu dizuen? Bai, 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 baina bai, bai, gustora eta behar desberdinki, baina bai, behitz egiteko prest. Ongi. Eta orain, Anabel... Arraiza, bai. Irutzen bazaizu. Zer? Ez, lehen, aipatu duzu, ez usteko bat zegoela bai, programaren dut, bukaerarako. Bai, bai. Bukaerarako, baina, bukaera. Bai, baina ez usteko hori aurkezteko kanaldudeko beste, gure beste lankide bat agian dituko dugu. Zuk esan? Ekipagoaga, irutzen bazaizu, Joana, tokia utziko dugu ekik itzein dezan? Bai, bai, beturri, eki, pantaila horren. Gure errealizadorea, eki. Hartzko dut zure lekua. Kanaludeko Joana joan zaigu, eta eki hemen dugu Joanak esan bezala. Ongi etorri, alde honetara. Minesker. Zer modu zinu aldean, egun hauek? Ongi, lan eta lan. Bai. Ni hemen kamera hauen atzean pasatu dut denbora, beraz hori, goizero ona etorri, eta zuen laguntzarekin ere bai, hau plato bat muntatu dugu goizero bederatzietan, eta hemen aritu gira lanean egunero ordu batak inguru arte. Gustora. Bai, oso giro politean. Bai. Atxaldeak ematen nituen gehiago, iluntzeak ematen nituen gehiago publikazio lanetan. Hori, tero atxaldean beti izaten den takte bat, aritu naiz telebisa batzut piratatzen, Ipagaldeko tabernetan, eta... Telebista batzuk zer, pirateatzen? Bai, bai. Nola egiten da hori? Ba, hori jonden urtean atera ginoen, entzungo zinen behar bada, tresna txiki bat, telebistari lotzen dena, eta horrekin ikusen alda kanal dute telebistan. Zer ez daukagu kanal ofizialik edo nahi telebistara sartzeko. Beraz, garatu dugu gure aparatu hori, eta aritzen ez, tabernetan aritzen ez, han frantses telebistak endu, eta hori sartzen, eta beraz... Eta hori hemen ezin dugu egin? Ah, bai, posible da ere, bai, baina ja, momentuan han oraindik lan asko dugu, bera, hangoa bukatzerakoan entuziko gira horna. Deituko dizut, deituko dizut, eta hemen ere kanaldu dez, baina gian beste saio batzuk ere ikusi, edo kanaldu de bera ikusi dezakegu hemen, edo ez? Bistanda, kanaldu de datua da internet bidez, beraz, mundu osoan ikusten alda. Ongi, bai. Eki, hiru inak dokumentala, ikusi genuen bertan, Ito filmean ere parte hartu duzula. Bai. Nola izan zen hori? Ba hori, etorri zetan Loik Lohan realizadorea 2017ko udazkena izango zen. Bai. Eta ja entzunen nuen bazola dokumentalogen proiektua eta bilatzen zuen norbait dokumentalaren emaitza zen labur metraiaren argazki zuzen aritzea eramateko. Eta beraz hori eskatu zidan eta ba hori hitz egin genuen, pixka bat bere proiektua azaldu zidan, eta ni ba, konfiantzan sartu nintzen, eta hori egin ginoen gero 2018ko udabehi, negu bukara udabehi inguru horietan egin ginoen Getariako, Lapurdiko, Getariako ahantzale portu txiki horretan jabatu ginoen labur metraia. Eta ikusgai dagoena? Ikusgai da, kanaldu den, bai. Bueno, agian sorpresa txiki batekin bukatuko dugu orduan. Kanaldu den ikusgai balin badago, Zurriolako butakan ere egon daiteke. Baita, bistan da. Bai, gustoko duzu horrelako zerbait egiten badugu? Egin dezagun hori, bai. Zuk egin beharko duzu errealizadorea zuzarata, eh? Nik zein behar dut nik. Gero sartu. Aukizu behar dut. Ez, lasai. Urtzi, eki bai. Landa lan ibili da, bai goizean hemen, bai arratsalean, zu ere landa lan ibili. Eta Julen Aperri bai baita ere, Berria Telebistako bai. Gure lankidea, baita ere horratzen jota zu aritu da goizean. Julen, zure bai, dena gabiltza hemen. Zu ibilizara landalan, Zurriolako butakarekin, baita filmak ikusten ere, baina zinemaldian oso ohiko den beste zerbaitetan ere bai. Zertan? Zertan, bertsoa kantatzen. Ah, bueno, ez dakit. Nik nahiko nuke beste entzat egin duzun bertsoa ba, gurean ere botatzea, kantatzea. Ba, arazoa da, ez dudala denborarik izan buruz ikasteko. Ba, normal, denborarik ez izatea. Bueno, baina barkatu azaude, eta kantatu dezakezu irakurriz. Ba, hortan saiatuko gea, irutzen bazaizu, Bai.
Iru uhinak kondaira taller urpean lurrak direna muga deitzen da pausoa eta ederra zipitriarena lubaki mugagabe batean zinemaren zoramena agur etxe besten barre bi errefuxiatuena gaztaren lursaguena Mateon ama infernuan da hartza zubitan barrena hurrengo urtean zinema gehio horra gure itxaropena datorren urten zinema gehio horra gure itxaropena Eskerrik asko urtzi bikain Bikain, beti bezala, bikain. Por cierto, badut, azkeneko galdera egin beharra derrigor. Alkandora hori, zertzoa, oporretan ja? Ba, hurrengo gunetan bai, oporretara. Ez dakit nire iritsiko nahi zen? Merezitua. Ah, bo, mil esker denok merezi dugu, baina ni behintzat psikologikoki horrela alkandora honekin ja, sentitzen naiz oporretan. Oporretan zaudela. Bueno, hauxe izan duzue aurtengo Donostiako zinemaldian egindako Zurriolako butaka saioa. Plazer bat izan da, eskerrik asko zuei bertan izategatik, eta eskerrik asko, bueno, elkarlanean aritu garen sei edabedioi. Berria, Irutxuloko hitza, Gaztezulo, Zinea.eus, Ameika Telebista, eta Kanal Dude. Plazer bat izan da elkarrekin lan egitea, baietz? Ziurki. Ziurki. Zalantzari gabe. Zalantzari gabe. Eta esan bezala, Ito film laurrarekin, bukatuko dugu. Datorren urtean gehiago ez dakigu. Bitartean, ongizan, aio! Gure itsas bazterreko portuan bizi zen ainitz maite nuen neska bat. Oiana. Aita arrantzalia zuen, eta gazte-gazteek itsasora gaten ikusi dut egiko arrantzaleekin. Sareak altxatzerat, eta kajamajo otajeak biltzerat. Ama sarekin azten, eta alabarekin orenak eta orenak pasatzen zituen itsas bazterrean jostetan. Baina ama ez behar batek eraman zuen munduntaik, oiana oinon neskatikia zelaik. Drama honek familian samindura handia sortu zuen. Ama zoroitzeko, oianak haren ohatza beti berekin atxikitzen zuen eta maiz ondartzarat gakizen bakarrik. Eta itsasoari begira egokizen. Itsasoarekin lotura berezia sortu zuen. Iduri zuen, uainen mugimenduak barnetik bizi zituela, ozeanoarekin komunikatzen bazekiela, mintza balekio bezala. Eta haranun, egun batetik bertzera, ahantzalek ez zuten gehioa jainik atxeman. Lehenik egunak, eta gero asteak pasatu zituzten sardina eta legatz buztanik ikusi gabe. Egia begi gaiztoaz joa zela iduri zuen, egitar guziak gosez hamikatzen aginen.
Aita, ez joan itasora egun. Ez beldurtu negatik. Badut susmotxak bat. Uste duzu zure susmotxak batengatik ez zela joan itasora? Ez zu bakarrik neork ez du joan behar. Aizu, bada hilabete bat ez dugula errantzatu. Eta gure kuotak atxiki behar ditugu datorren urterako. Ez dugu berze atera bidirik. Ez duzu lehertzen, arriskutsua da gaur duitea. Bo, aski da. Itxasontzia prestatu behar du. Ez dute itxasora joan behar. Ez dakit nola egin ulertarazteko arriskutsua dela. Abai, ira astakariak aipatu zizkidan ba. Bai, baki hamen ezan, eh? Baki hamen ezan insurri bekin. Baki hamen ezan! Matin! Zuk bezan entzuna zazu, Matin! Zuek biek, inor baino hobeki ezautzen duzu esare baten prezioa. Ze ginen dugu orai? Nola ateatuko dugu bizia? Entzuna zazue, behingoz. Ez duzue itxasora joan behar. Odolezko guain batek itxasontzia ondolatuko du. Matin! Matin! Itxasora joan nahi dutenak txantxoa aldeuntan eman. Portuan, egon nahi dutenak aldiz, zile hontan sartu. Itxasora! Madarikatu honengatik ituk saltsa hontan. Txarupatik itxasona bota beharko ginikek. Isiladi, astopitua! Utila, ala honetan! Jantzari guziak salbu ziren. Oianak bere burua jantzaleentzat sakrifikatu baitzuen. Eta guai, ohatza nik atxikitzen dut.
oroitzapenetan. Mm.